ostu ziotenean, bakeagatik ez zuen ezer esan, eta mu eginaz alde egin zuen. Bere alaba bortxatu ziotenean, bakeagatik ez zuen ezer egin, eta gurrinkaz ospo egin zuen. Bere semeak goxeak izizkiotenean, bakeagatik ez zuen inor jo, eta beginaz izkutatu zen. Etxetik bota zutenean, bakeagatik ez zuen ezer esan, eta kolkaren gisa zokoratu zen. Kendutatzea astindu zioten, bakeagatik isilik gelditu zen. Orduan arratoi batek, amen batean nire